Nola kontatuko zenuke irudian gertatzen ari dena soinuaren bitartez? Lehendabizi, agertuko diren soinuak identifikatuko ditugu. Horretarako jakin behar dugu bi motatako soinuak izan daitezkela, diegetikoak edo ez diegetikoak. Diegetikoak irudian ikusten direnak dira, adibidez, euria eta motorraren soinua kaso honetan, soinu horien iturria ikusten baita. Soinu ez diegetikoak horien soinu iturriak irudikatuak ez daudenean esaten diegu. Kaso honetan, musika sartu diezaiokegu, naiz eta iturririk ez agertu, edota jendartearen soinua kalean, naiz eta irudian bereziki jendea ez atera. Somatu dezakegu etxeen leihotatik ateratzen ari dela soinu hori. Guzti hau jakinda, gure soinu narraziorako elementu diegetiko bezala, euria, motorra, haizea eta faroltxoen soinuak aukeratu ditugu, eta ez diegetiko gisa, musika eta jendarteko soinua. Soinu horiek lortzeko bi aukera ditugu, guk geuk grabatzea edota soinu banko libre batetik deskargatzea. Aukeratutako efektua grabatzeko, irudian ikusten den bezalako soinu grabagailua erabiliko dugu. Rek botoia sakatu eta soinu iturrira bideratu. Soinu grabagailurik ez izatekotan, mugikorrarekin egin dezakegu. Soinua grabatzeko erabiltzen diren aplikazioen bitartez. Audioak deskargatzeko gomendatzen dizuet FreeSound soinu banku librera jotzea. Doakoa eta librea da, baina erregistroa behar du. Bilatzailean nahi dugun audio bilatzeko hitzgakoa jarriko dugu. Ingelesez jartzen baldin badugu emaitza gehiago aterako dira. Aukeratzen dugunean entzun behar dugu eta egokia topatzen dugunean deskargatu. Horrela soinu guztiekin, banan-banan. Defektuz WAV formatuan deskargatzen dira, MP3 baino kalitate altuagoan. Reaper programan gure proiektua sortu baino lehen, oso garrantzitsua da erabiliko ditugun errekurtsoak txukun izendatuak eta kokatuak egotea, lana errazta aldera. Reaper soinua grabatzeko eta editatzeko software libreko programa bat da. Deskargatzeko bere web orrialdera joko dugu. Deskargaz atalean klikatu eta dagokizuen sistema eragilearen arabera aukeratu. Reaper sarbidatuko dugu eta lehendabizi pistak sortuko ditugu. Horretarako eskubiko botoia sakatu, pistanikoitza txertatu aukeratu eta 6 pista jarri. Defektuz 2 agertzen dira, orduan hori aldatu behar dugu 6 pista sortzeko. Ikusten dugu 6 pistak sortu direla. Txukun eta argi lan egiteko eta zeren gainean egiten dugun lan ondo bereizteko, izendatuko ditugu eta kolorez aldatu. Horrela pista guztiekin. 6 pista txukun izendatuak eta bereiztuak dauzkagunean, audioak importatzen, hau da, proiektura ekartzen hasiko gara. Lehenengo, pista gainean klikatu, txertatu klikatu eta geroago media file aukeratu. Hor dagokion audioa, klikatu behar dugu eta automatikoki pistan agertuko da. Pausu berdina jarraituko ditugu beste pistekin. Irudian ikusten dugun bezala, 6 audioak dagozkien pistetan inportatu ditugu. Ikus dezakegu bakoitzak soinuin ezberdinak dituela eta iraupen ezberdinak. Hau da, audioklip bakoitzak volumen eta iraupen ezberdinak dituzte. Lehendabizi volumena konpentsatuko ditugu. Klipen arteko gainezarketak ez egoteko eta elementu bakoitzak narratiban duen garrantzia lortzeko. Lehenengo, 3. Eta 4. Pista soilik entzungo ditugu aldi berean. Horretarako, horietako pista bakoitzean S botoia sakatu. Volumena, pista bakoitzeko potentziamentu horien bitartez igota gaizten da. Lehenengo, 3. Eta 4. Pistetako audioak luzatuko ditugu. Horretarako, kliparen bukaeran klikatu eta arrastaka egingo dugu nahi dugun iraupenera arte. 2. Eta 6. Pistetako audioak bikoiztuko ditugu. Hau egiteko, Ctrl-C, Ctrl-V erabiliko dugu. Audioklip guztien bukaerak parean jarriko ditugu. Horretarako klipen bukaeran sakatu eta arrastak egin ezkerrerun nahi dugun iraupenera arte. Entzun berri izango duzue motorraren soinua.
Orain egingo duguna da, pista horreri, bigarren pistari automatizazio bat aplikatu. Kasu honetan, panoramizazioa lantzeko. Hau egiteko, pistan trim aukeratu behar dugu, panoramizazioa klikatu eta puntuak sortu, eta gero mugitu irudian bezala. Hau aplikatuz, motorraren soinua ezkerretik eskubira entzungo dugu. Orain, volumen automatizazio bat aplikatuko dizkiegu pista guztiei, bosgarrenari ezik. Eta berdina, trim aukeratu, baina kasuntan volumena klikatu. Puntuak sortu eta irudian bezala mugitu. Musika sartzen danean, beste soinuen volumena jaitsi egiten da, eta honek ematen dio nolabaiteko garrantzia musikari narrazioan. Bukatu dugunean, erreproduzitzeko formatu batera pasatzeko esportatu behar dugu. Horretarako goiko barratxoan artxibo sakatu eta renderizatu klikatu. Irekiko zaigun leihatilan, izen aldatu eta formatuan WAV edo MP3 aukeratu. Lehen esan bezala WAV kalitate handiagoa daka. Irudia eta guk sortutako soinua batzeko OpenShot programaren bitartez egingo dugu. Programa irekita daukagunean, audioa eta irudia importatzeko, artxibora jun, importate aukeratu eta audioa eta irudia proiektura ekarri. Ezkerrean agertuko zaizkigu bi artxiboak pistetara mugitu. Argazkiaren iraupena soinuaren iraupenera parekatu, RIP programan bezala, klip bukaeran klik egin eta arrastak egin eskubiruntz. MP4 formatuan gordetzeko, artxibo sakatu eta bideo esportatu aukeratu. Leihatilan izen aldatu eta helburua atera MP4 jarri behar du. Eta pauso guzti hauekin gure argazkiari bizitza eman diogu. Orain, zuen txanda. Aukeratu edozein irudi eta pausoz pauso irudia soinua bihurtu. Begietatik belarrietara.